35 urte, Arantzazuko amaren egutegiak, Joxe Mari, 1947an lehenengoa, garai hartan betzen ba, euskeraz gauza gaur beste egingo, bentset, eta lehenengotarikoa izango zara, ez? Eta... Bai, egutegietan nik uste lehenengoa dela, eta nik uste garai hartan euskera debekauta zegoen, gure nien neugezun ezagutu, baina nire aurrekoak bai, eskolan da euskera zein ezkio kastigua egutzen gen, zuten ezaten dute, ez da? Eta hor duan frailiok, Arantzazuko frailiok beti izan dira euskaltzaleak eta herriaren hizkuntza lantzekoak eta. Eta berro gita, lehenago hor duan, 1921an Arantzazuko aldizkaria sortu zen. Hor duan hemen izuarezko indarra zegoen, estudiante pila bat zegoen, eta hor duan denak euskaren alde da zerbait egin nahian da. Eta gerra ostean, ba, Jose Antonio Garate izen, zen gure paile bat egurritu zitzaion, ba, egutegi egin behar zela. Bi objetiboak inik uste. Bat objektibo esan euskera landu eta herriari eman hori, eta baita ere gero evangelizazio bide moduan. Gaur egun zeu kiloten duzu pikin bat koordinazioa gutxien ez arduria, ez da? Baina hor petzikin dut, oiuta mozturtetan diferentia peongo ziela bai. Lanian, eta zela antolatu duzu? Hor lehenengo hasi izana Jose Antonio Garate, azkoitiarra bera, frailia, Tolosan bizi izan da, eta Bermeon hiltzan ontsi 10 urte, baina eta bera izan zen, 22 urtetan zuzendaria. Bera behi laguntzaileekin, orduko laguntzailea zidan, ba, Fermin Altube ontsi hilberria dana, eta Agirre Etxe, Demetrio Garmendia, jende asko zegoen, badanak euskaltzaleak eta. Gero, bi urtetan, egon zidan, bost urtetan, hemengo estudianteak. Praile getzuten, eta hemengo teologoak eta egin zuten, eta oliteko filosofoak ere baita. Baina, gero azken 40 urtetan, 2017 arte, hoi, esan beharra dago, Jose Luis Zurutuza gure frailiak egin du egutegia, urtero, fin. Bi alderdi dauzka. Lehenengo zean, azaltzen da, eguzkia noiz ateatzen da, noiz erretiatzen da, eta ilargi betea dagoen edo ez ere bai. Gero, santua, eguneko santuak, eta gero esaldi bat. Beti dago esaldi bat, eta esaldiak, bain beste esaldi daude, eta oso interesgarri gezaten dira. Adibidez hau da, lehenengo 1947ko, abenduaren irua, euskararen, gaur egun euskararen eguna ospatzen dugu abenduan iruan, eta hemengo esaldi xa, ez da? Nahi godet, beinto, ez amabi, mango. Hoi da, orduan batu ben esaneria, eta gero atzian... Amabi, emango, moztuta da hor. Moztuta, eba, falta da, ez da, orduan hori da, emango. Eta hemen atzien dakarrena da... Hemen kantua dakar baina, akelarreko sorginak. Hontzai hauzka urtetako, aurten izateko azkenengo, zera, aurtengo urte honetako, Jose Antonio Azpiazuk egindu, oñatiko historia gilire horrek, egindu zera bat oso testo politiak idatzi ditu, euskaldunak ternuan, terranoan da, arrantzaleak eta nola biltzen zidan. Zasgizu norraik, zelengo. Baita, ba. Eta atorren urteako eskatu diogu, baita ere, euskal emakume ospetsuen bizitzak. Atorren urterako, noiz azte zari, ba, egutegi hau, ortengu ondiok, oso urte barra xeaztu hazi, baina... Bueno, ba, ni urtarailean hasieran hasiko naiz, ja, 2022 egiten. Abai, Maiatzerako inprentan egon behar du. Daranako lekua, be, inzatzeko Joxe Mari mendik juzue danak ikusgai, ez da? Hasi lehenengotik, eta aurten azkenen hor, iguta mausgarrena, mentxakotzu ikusgai, danak biztan. Bai, aurten apropos, lehen gure artxiboan zeuden danak, baina aurten apropos egindego mobile txiki hau, ba, jendeak ikusi ezan, da, beste lor, barruan egonda bakarrik ez dago zer egiten da. Jendeak ikusi, ja baloratu ezan, zer egintan, irurita maus urte hauetan. Hola, kanpotzi begiratuta ez, dauz, asko dia lehenengo urtietako badakoi diseinio bat, esan digun ez da, kanpotik hola betuta, gero men bi fila honekia dakoina ditxada portadia doa zela antzerako ero berdina da, eta ja, azkenengo urtietakoak bebai, aurtengoak diferentia dako, Arantzazuko margina beha gartan da beste irudi bat dako, ez da, pikimat, aldatu da, sasoika esan digun, ez da? Ba, nik uste, sasoi ezberdinetan irudi barrizia jarri izan ziago, ez da? Ba, lehenengo egunetan, oita bost urte inartekoen urdin horreik, oi paseu zanean, berro eta hamar urte arte beste hori horiek, eta oin irudi eta maoz garen atorri danean, ba, hausia jarri dugu, eta emetik aurre honekin jarraituko dugu, ez da? Gusten duen, lehenengoa, ez da? Joxe Mari, hau da, lehenengoa, eta 1947 urtea, hori da.
Eta beti egutegiaren izan, takoa esaten diogu, baina bere izan ofiziala beti izan da, Arantzazuko Andre Mariaren egutegia. Hori hola izan da, urte hori beti gorde izan dugu. Eta aldatu dana, lehen esan bezala, ba, diseinua, oso txikiagoa zan, eta imprentan arazoen gatik ere aldatu behar izan da. Zarri jan, gara ibaten hau egon dozik joazen, bezatuk ahondiagoak, eta ahonditzen joan gara, ez da. Ba, gero beste eredu batzuk ez, lehen urtietan ikusten ditugu, bueno, hor, luxeska honek, ez da, beste estilo bat, beste diseinu bat dakoile, horrek aztekuak eta zituzten urte pare baten edo. Hori da, bai. Hau, egiten hasi zan, Jose Antonio Garate gure fraile bat, Tolosan bizi zan, eta haeko oita bi urtetan edo, behar zuzendaria hon zan. Eta gero, iru eta bederatzean, ba, hemen Arantzazuko estudienteak hartu zuten hau bere gain. Arantzazukoak eta olitekoak, han filosofoak estudienteak zeuden. Kau, estudienteak egin bat zuten, estudiatu eta hau atea, eta honek bere lan haundia dauka. Ordan zein zuten, ba, nik uste, ba, bizia lan erreztu aldea, ba, egin beharrean, egunean horri bat, ba, azte osoko zea jartzen zuten. Eta ordan, testuak egutxiago, eta ordan nik uste lana harindu aldea egin zuten lau. Baina honek gipuzkoaz eta hauek bizkaieraz. Hori da, kuriosu hori da, oza, bi urtetan, baina bi urtetan edizio batzen dugun edo adibidez urdinez dauena daue gipuzkeraz eta gorrixez dauzena bizkaieraz. Azteguneko egunetan ikusten da hori ez da, hemen ostegun hau emoguan, bizkaierakoan eguena jasoko dago seguramente ez da. Eguena, barikua, hori da. Ordan bi tirade diferente. Egia esan urte askuan, takua ere, egutegia bera ere, bizkaieraz egin izan zen. Baina azkenean lankide gutxiago zeukaten eta gutxiago saltzen zen, da ordan bizkaiera utzi egin zen. Baina bi urte hauetan, hola egin zen bi hizkuntzetan. Baina honek rekorrido oso txiki eduki zuen ze jende ohituta dago takoa eguneroko horritxo ateratzen da. Azken urtietan 6500 bat alde otako eta daten dituzte eta etxietan, normalian sukaldian, ez da, entradan erauten dira eta hemen txau, antzulan be, Jose Luis zuenian, sukaldian infinitia be lekua hortxeako takoak, ez da? Hortxe, hau dena bai, hortxe, urte osoa. Beti zuek ezer, aurretik gura zuepe hoxe otxuri hori dako hilako, hartu duzu zuepe, ero transmisiño hori aiozatzu edo zelan? Bai, nik uste transmisiño ez da zendan, ez da, gure gura zuek ebilitzen zen, eguneo, oza, eguneo jazote zen horrixea eta berrixea pinez, da? Da, gu hori ikasi ginean txiki-txikitatik, beti egon dago, ja. Da, orduan, ba, gero da, gure txian sortu duenean, baita ipinin dago. Jarraikin dago horretxekin, bai. Oso bai, oza. Eta, sukaldien dago, zu, ez dakit orduan noiz kentzen zu, baska orduan, ero noiz dago zu, txuria horrixe pasau eta horreko guna, oguizian, jaiki alaz bat. Ni oguizian, lehenengo orduan. Bai. Goza isekin, gaza, ez dut nori zer eman isa horretzen, ez dut nori zer. Goza isa epinit, atrak, lehen gauzia, hori isekin du, litu, da, ba, politia baldin bat barra bat zogin igual da, gula ze. Kuriosidadiak azaltzen dira, bai, kuriosidadiak. Bai, aurrik aldean ezetetako ezaera zarbat datorren lehenko, ez da, bai, bena didez, zagartzen dago, beti azerre denak, beste, bere itxuri ondatzen du, ez da? Bere buru ondatzen. Hori da, orduan ezaera zarrak hori eta hartzik alden korren oitxurak eta txistiak eta dana intutzu errazua. Bai, oso polita, oso polita. Da gaina ez dut zuten bezala lehen, azkenien euskera dala, ez da? Hori da. Da oso polita, da, gobeta ben importantia da. Lehenengo hitza euskera litu, ez da? Da horri bat segitea gatu. Gero, ba, mejora hori da, bada, zen duzu gauza pilia da, mejora hori izkena, ez da? Baina ondo, honetako onzen da, bete, polita da. Laizte, raskatuko horre lehu honek, ja urtiak gau egin du, ja? Bai. Ja, benduan gauz eta ja beste bat egarri behar zuen. Bai, iruntan gauen aurrean erosin bikor, bestetako bat eta prestau, kendu, hartzeko azalap eta berezea, gazi, pegamentu dakin da beti lana izaten da, eta baina bat puliza da. Nuen, hemen txea antzolan bertan azten da zuen? Bai, antzola liburu den da da eta han egoten, ja. Da, egoten da, bizta, azkenean jentia gartu egiten da du. Da, eskatu eta duren gazteak duren kartzen dutu, eta, bueno, gaztetu egoten da, eta bai, ez dakizema tartzen dira, bai, jentia gartzen da, bai.